Y para uno que vengo de vuelta, orain honetan Total War arenarekin. Pizkat aurkezten dizuet jokoa, zuek ikusteko. Closet Alpha bat da, eta partaten nahi baduzue, joaten salete Total Warreko webgunera, Total War arena bilatu, eta agertzen zaizunean webgunea, erregistratu behar zarie, eta key bat bidaltzen dizue. Pizkat erakutsiko dizuet jokoa, bale? Ez dut asko jolastu ikusten duzuen ez, osea nahiko gutxi. Eta pizkat erakutsi nahi dizuen nola doan, zagozten ba nau, majo? ¿Qué tal? Bai? Ez? Bai? Bale, hortxe. Orduan, mendeko nik orain arte lebri dudan generala, bale. Hemen orain arte lebri dudan generala, pizkat tropako beto inditut, nes eta guztiak urbiletik erasotzeko dire, baina bueno. Hemendeko zuen menu principal edo esan dezakegu, hemen playa emateko, bilatzeko, bale? Hiru ejerzito, oza, hiru bando ezberdin, grekoak, galiarrak eta erromatarrak. Eta gero, bakoitzatik hiru general badaude, desblokatzeko eta abar, edo bi, kasu honetan. Neu momentoz erromatarrekin nago, gustora. Gero estalde batetik ditugu barraks, nun nivel ezberdineko soldadoa joan algara desblokeatzen. Bale, hori guztatu zuen, niko orain momentuz birarte bakarrik aldut, hauek hartu ditut, hau ez nahusten altzen eta lebak bez, lebak izatea ustotako letxeregan, baina desblokatu egin behar ditut oraindik. Eta ez daukat esperientzia soberan. Hemen, ba hori, diru kantitatearen bidez eta abar, eta gero dekogu armada, hemen ikusi dezakegu nola guazen tropak hobetzen eta abar, bale? Ba, guk nahi ditugun ritmora edo hobetzen joateko, lebak, jabalinero etruskoak edo hauek asediatzeko ballestak eta, bueno, en fin. Hauek nik uste dut ez dutela zentzu askorik jokonetan, baina, bueno, bale. Beliteak, nahiko ondo, soldaduen aldetik gutxenez erromatarrekin nahiko ondo dago, ekiteak, prinzipeak dira, astati, printzipez, legionarioak, legionario armatuak direra tankantzekoak edo, bale? Zenturioiak, agila kortekoak, pretorionoak, guardia imperiara, eta egon daude palatin izango dira paladinak edo horrelako zehoz suposatzen dut, urartzen dut. Eta gero, bueno, saldiziak, tribunos, legatuz dira kriston soldaduak be. Guzti hauek daude Romebian badaude eta joan gora ikusten. Elite belites, veteran belites, bueno, en fin. Topak, ez nola desarrollau eta bar. Gero, gure pertsonaian edo gure soldadoetan klikatuz, hainbat gauza desblokatzeko pantalla bat ireki egiten zaigu habilitateak eta lakoak germanikus, bueno, pizkat historia eta abar ikusten dugunez, eta habilitate ezberdinak, bale? Gero dekogu hemen soldaduak hobetzen joateko, kostatzen zaiguna, desblokatu behar dira eta gero ordaindu, armaduren gatik eta abar, en fin, eta hau soldaduekin. Oda gutxi gora bera menuak dekotena. Ikusten duzuenez hiru moneta desberdin dago, esperientzia, dirua, eta gero urreak edo direla tropa berriziak eta gauza berriziak erosteko. Suposatzen dut dela hau ordaindu beharko duzula, for real money. Ikusten? Nik ez dakit gora mendik, kara, bat hogei, bai, alatzeko, bueno, en fin, betikoa. Hau zer da, premium account. Bueno, en fin, ez du ematen bezolan gauza. You cannot convert. Bale, esperientzian. En fin, gauza ezberdinak. Beraz, hasiko gara bilatzen. Pizkat, egiten dituztenekin, bakarrik hiru unitate manejatu ala izatea, pizkat, eskaz ikus. Those who oppose Rome will know her brutal vengeance. Bale, lasai lagun. Pizkat eskaz ikusten dut bakarrik hiru unitate mogitu ala izatea. Dagoen, osea, orain arte egin dituzten gauzekin, marabilekin eta bar,
pizkat eskaz. Ulertzen dut alde batetik, ez? Hau da, interneten bidezko joko bat da, jendea orain arte gaur egun oraindik ez dauka, naiz eta orain hasi garen hemen Espainian gutxienez fibrotikarekin, oraindik jendea ez ditu kriston konexioak, grafikoki babe asko eskatuko luke, eta goia hemen paratu zait, momentuz itxaliko dut, orain dauka hemen ordu erdi kargatzen. Orduan, alde batetik guzti hori urdeltzen dut, konturatu direa, partidu direa amaren kontra, osea, 10 pertsonen kontra, orduan, kriston, osea, pentsatu direla lolean baino pertsona bikoitza jolasten aldi berean, eta ez bakarrik hori dira, berrogei bat, osea, soldadu unitate bakoitzeko, ehun bat soldadu pertsona bakoitzeko, eta, bueno, en fin, grafikoki eta mueda guzti horiek delay, interneteko delay, eta oraindik ez dagoela prestatuta, ulertzen dut. Baina nik gutxienez hiru baino gehiago blau edo bost edo egingo nuke edo gutxienez pertsonalizatu izatea, ez? Hau da, nik gustatzen zait jolastea ez dakit zenbat soldaduekin unitatea bakoitzeko edo horrelako, oso edo aurrera joan nara, osea, egia esan dendik oraindik nago early gamean, vale? Osea, ziberria naiz. Baina, igual, aurrera joan nara, desblokeatu izatea, soldadu gehiago izatea, eta bar. Baina, bueno, oraindik close alpha bat da, ezin dugu askoz gehiago esan, bale, orduan, denbora emon, nola aurrera duan, gero hemen, jode kargak eta denbora asko salerno. Denbora asko hartzen du hemen kargatzen eta geokalariak bilatzen, bale, close alpha bat da, close komien artean, eskatzen diezelako eta bilatzen duzutelako keia, vamos, cagando virutas, orduan, bueno, close komien artean, bale, baina, bueno. Gero grafikoki eta nahiko polita dago, jetxi dut pizka bat grafikoak ultran uste honen golako jolasten eta 10 FPS-etara doak idalako, eta, en fin, pizkat butada bat da hori. Orduan, jetxi dut pizka bat grafikoak, ea zelan doan orain, ea FPS-etan pizka bat hobeto doan eta horrelakoak. Ea zagoat aurkitzen idan hor puntu bat, porque nahi duenean zaui kabroi honek ez dakiz zergatik, ez da oso ondo. Nik zuzenean jarriko nahiz erasoan, ditudalako erasotzeko topak, zuzenean, osea, nahiz atxadibidez jolastu duen partidi bat defentsan. Bueno, nik orain erasoan joango gara, zaitu igual bakarrik ez joaten, taldeka joatea, eta komunikazioa izatea. Komunikazioa beti garrantzitsua da, behar bada. Momentuz bakarrik ikusi dut idaztizko txata. Ez dakit, ahozko txata, hemen hartuko dugu. Toma por las flies. Ahozko txata egongo den idearik bez. Zuen, hor dode, hemendik, hartuko dugu alik eta aurrein. Listo. Non hartu dugu azkenen? Puño. Vale, hor, 10. Holan erasotxera goaz. Gauza da, edo besteen tropa guztiak hiltzea, edo posizio hau, besteen posizioa hartzea. Battle start in 20 seconds. Click play when you are ready. Venga, pues, play. Ui, ostia, hori da oso super Shogun soinua izan da hori, Bederatzi segundu. Deku gehienak dauka hor distantzen erasotzeko, baina gehienak deku... Ostia, 3. niveleko soldaduak. Venga, bazen. Ikusten, grafiko ez dago txarto, orain ez dakizin bat FPS-etara joango garen, baina asko gustatzen zait rollo hau, ikusten duzuna eta ez duzuna ikusten, oso argi utzi dute, holan zu pizkat, zure solduak baino pizkat aurrera joan alzara, eta pizkat hobeto kontrolatu. Ikusten dana eta ez dana ikusten. Gainera, nahiko hurbildu dute soldaduen ikuspuntura ikusten dutena soldaduak eta ez duten ikusten. Eta hori da momentu oro, claro, hau da momentu oro utilizatzen dagoen gauza bat. Hemen agertzen da, bueno, ikusten zuen ja nolakoa den interfaza, ez da oso our team, ditugu 80 soldadu gutxeago. Bueno,
berdin dago. Interfaza nahiko... Itxarengo digo igual pizkat lagunei. Nahiko simplea da, ez? Gero hor minimapa eskumaldean, normal minimaparen gainean agertzen da FPS-en movida guzti hori eta bar. Morala, dauka barra morala oso ondo dago, hau da barra morala eta hau da desgaste edo, hori, bizitza. Hemen dekoten habilitateak edo, bitu, hemen daude. Erasotxera. Gainera hor dekogu nivelaren, soldadoen nivelaren aldetik abantaila dekogu. Venga, como? Hor gaude burrukan, venga, zindi zamba. Lode, saiatzen ari dira flankatzen, oza, elabri dituzte lehenengo niveleko soldadak en plan quemarropa. Edo, orain flankatzeko guri. Bueno, nahiko ondo goaz, nahiko ondo hasi gara. Joder, momentuan aktualizatu egiten dira bajak eta bar, eta esperientziak eta lakoak. Saiatuko dira atxetik erasotzen edo. Jo, hau lehenengo niveleko soldaduak. Ikusten atxetik, kabroiak! Rodeatu naute! Orain haien atxetik, bueno. Carniceria, la. Bueno, esto va txarto. Ez ditugu generaren... Venga, ondo. Bat dago, ditugu unitate bat dagoela pizka bat erdi erretiratzeko zoriak. Ostia. Gaude hor guzti zinguratuta, Beito, 14 FPS, berrotan bar ping. Ez du atxarto jokoa, bez, osea... Hau amoste FPS-etan bada ez dudala uste, ba nahiko ondo. Ez du atxarto, Ostia, heldi dateko! Ostia, heldi gute generala, txabal. Ostia, que putada! Hor daude lasaitasunez burrukan. Nahiko ondo goaz, ez pentsa. Ditu soldado guztiak. Osa, irunitatea, nahiz eta generala galdu dugu. Uf. Arazo, no? Understood! Beitu hor saiatzen dira hauek erretiratzen. Atxera, doazte ondo, hori ona da, irazten goazela nahi duzan. Nahiz eta haiek saldoren abantaia izan. Loitu... Nahiko... Uta goaz, Ez dut bakarri ja unitate hori geratzen zaigulo eta... Galduko ditugu hemen soldaduak. Bai. Bai, galtzen ari gaude ja hemen, gure soldaduak. Listo, erretiratzen zaizkigu. Abantaia ziten ari dira izaten soldadoen aldetik. Osa, kantitatearen aldetik, baina, eta izarroiak ez dakit oso ondo zer esan nahi duten. Baina hortik be... Ez gaude ez dugu alde egin. Hau da gutxo era joka, ez dauka eskoz gehiago. Ez dago txarto, nik uste dut igual bizkarto beto aldaitekela. Baina oso nahiko ondo dago grafikoki eta bar, herriak eta bar nahiko ondo eginda daude. Nik uste pizkat botata utxik dituztela hor, Pentsatutela hor eguantatu genuela eta... Uste hartzen ari direla gure, bai. Hartzen ari dira gure posizioa, irabazi digute hauek, ja. Galtzen dudan lehenengo partida da, nekago na letxe. Hori da guztiok erasotzea joateagatik, inorez defendatzeagatik. Behar bada, oneri gertatzen zaio behar bada nik uste War of Tanks eta alakoak bezala. Pizka bat saiatzen direla nivelatzen ejerzitoak, bi bandoak. Baina, garo, besteak igual badauka, bi iruko eta guk bestitugu irukoak eta hor nabaritzen da gauza, nahi dute esan. Horrelak gauzak beti nabaritu izanak dira eta hau da pizkat War of Tanks antzekoa, Baina total, igual. Ideia ez dago txarto,
Ideia gustoko daukat, ideia oso nahi iruditzen zait, jokalarientzako, eta Total War saga gustoko duten pertsonentzako, ba, ideia oso nahi iruditzen zait, listo. Galdu dugu, hartu dutelako posizioa. Osa, Total War jokoa gustoko duten jendearentzat, ez zait ideia txarra iruditzen, polita, baina nik uste dut oraindik hobeto esaketela pizkatxo bat. Eta orain iragustiko dizuet ja pizkatxo bat nola doan gauzako betzeko, eta bar, eta hemen utziko dugu. Era kargatzen duen ja itzultzen den. Nago, bitartean Barracks Esteko esperientzia soberan. You fucking got a note expect you can unlock using the previous. Ah, jodo. Vale, ulertu dut. Ah, bueno, berdin zaitu, txiko ditut hor, oza, bestentzako. Italia eskortismoz eta Vigileiz, zentxuk dira Vigileiz. Ah, besteak, bale, hemengokoak. Hauek bihurtuko dira roarietan. Ez daude txarto roariak, behitu, hemen ematen digute ja esperientzia eta gauzak. Eta sortzi eta papa, ez dago txarto. Zo lortu dugu. Vigileiz roarietan direra, roariak dira pizko bat gehien bat defentsarako, erasoa baino erabiltzeko. Eta zagozten banau. Oh, Dios, zagoarena ez dut oso ondo ulertzen. Baina, bueno. Eta triarioak ere osneko onak dira defentsan. Kaizo zagu kabroia. Txiko nauzu gameplaya ondo grabatzen, eskerrik asko. Txiko zenida, que zagu kabroia gameplaya lasaitasunez grabatzen. Baitu, ikusten duzuenez, argitu zait, hau, adibidez. Torrek esan nahi du desblokatu alditu dala gauzak, arma hobeagoak, defentsa gehiago. Mundazeiekin desblokatuko dugu adibidez kaskoa. Eta erosoiko dugu, eta lehen kasko hobeagoa dekote. Ekipatuta, defentsa gehiago. Pero generala ez dakit. Kabratu egiten nau zaguarena, benetan. Batzutan da... Joder. Eskerrik asko. Zagu kabroia. Dios. Nahetan, zaguaren asko moskeatu egiten dago batzutan, osea. Flipantea da. Eta orain dut nago, klaro. Takit generala. Replenish. Ez generalkin ez ere, hau zer da, replenish all unit. Nik ere ikasten noa gauzak, Replenish all unit, eta egiten du. Bestak zer egiten duen. Egia esan da. Hemen habilitateak... konsumibilak. Bale. Momentuz ez dut nahi. Baina hor ditugu habilitateak eta ez ditut inoiz habilitateak egia esan da. Ikusten duzu hau da Total War arena, gutxi gora bera. Eta, bueno, ez dauka misteriozkoz gehiago. Espero zuen guztioko izatea aurkezpen hau. Eta ikusiko gara aurrerago, hemendik topatzen garen jolasten parteatxoren bat. Urrengora lagunok, agur!